Ior Urkiri, zelan? Ondo. Entrenadori ondarruko igeri taldin, Bai. lau urtintzirre gontzaz, eta lagatzen duzule. Bai, pena handiz, baina ja gaur nire azken egon izan. Gaur izan da, gaur Bai, amaitzen gaur zelako denboraldixe, eta zelako denboraldixe izan da, edo zelako ibilbide onda lau urte honetan. Niretzat lau urte honek kriston ikaskuntza prozesu izan da niretzako. Urte bat bestia baino hobio izan da, eta nire ibilbidea esan desun bezala gaur amaitzen da, baina kriston posakin lagatzete barruan. Lagaten duzu, beste proiektu batzutak azulako, edo hezkuntzan edo sartuko zezelako lanin, da ez zezelako batera garrisiak gauza bisitan aritzik, eta azken baten gaur amaitzen da ikusi dut, igeri laxa petorri gatzuzela, erregalo bat emotzela, posatu mantxasun handixe dalako zeure ganako bai. Bai, mutua, akarenganako mantxasuna da. Azkenean lau urte asko da, batez ere beurantzako, eta egin dugun harremana oso fuerte izan da. Ibar lehena etxatu dutxua, demoraldi ederra induzuela, bai Bizkaiko eta bai Euskadiko txapelketetan hainbat eta hainbat domina lortu duzu ezela. Horrenetekin ebe, zeure lanabe bada, zeuken jako lanabe bai, ezta? Bai, niria, bai, nik esatixo zen, baina gero inbioena beuradia. Baina horra azkomaten zeuzuz horre lortzen duzune estrategixak edo burutuko duzunak edo, ezta? Bai, baina, azkenean hori lehenengo urtetikan juten gara gauzak ikusten, eta azkenean ondo eta zako, baina bixon partetikan da, hori niria bai, baina beurena da meritua. Eta hone hemen itxas lasterketan edo trabezixan ezaren tratuko baginake, Ota 18 urtide, zuk esan du lau daruzula hemen entrenatzailanetan, lehen igeri talde nibiltxako izango za zeube, hainbat alditzan hemen nibiliko zinan zeube igaxean, ezta? Hori da. Eta adibidez, gaurko itxas lasterketi hau preparateko, zelako bide hartzen duzu entrenamentu preparateko? Guk itxen duguna da, lau azte zibiltzen gara hemen entrenatzen. Ondartzan bertan, ezta? Ondartzan. Ez dugu hartzen, ez dakizen metroin behar dugu eta entrenau behar dugu metro kantitate bat baizik eta azkenean umiakin da, itxasuei biurrak entzia, lau azte zori lantzen oten geha, eta gero hemen ateatzen dana. Baina normalean oso politxe izan da. Ja urte osoan indadak ebeurak, itxasuei biurrak entzue ondartzako entrenamentutan eta gaur disfrutatzea. Momentuz ikusten dugu nausizeta bizela 1000 metroko ibilbide etxen, gaztiken jabe 0 metroko ibilbidi, eta hor batzuk aia dizenan hartin, ikusten dugu, hirugarren aia dana, lehenengo nesken derrotarra izan dela. Lehenengo neskia? Lehenengo neski eta hirugarren zailkapen orokorren. Bai. Bai, zoizunak orduan, zeuri be.